Naiz irratian, bigarren kafea. Astelenon guztioi eta ongietorri gaurrilaren 24 da eta iaia maiatza joan zaigu arkabean. Sabinak zioen maiatzak 12 hilabete irauten dituela. Ez dakit hainbeste irauten duen, baina historian zehar maiatza gertakari ugariko hilabetea izan da. Gaurko egunez, 1968an, ikaslek su eman zioten Parisko burtsari. 68ko maiatzaren mugimenduaren ekintzetako bat izan zen. Bereziki Paris izan zen matxinada horren gertaleku eta ikasle eta langileak izan ziren batez ere protagonista arlo sozial, politiko eta kulturalean. Protestek inoiz izan den ikasle eta langile matxinada handiena eragin zuten. Baita Frantzian inoiz izan den greba orokorrik handiena ere. 9 milioi langile baino gehiagok hartu baitzuten parte. 1968ko maiatzak inpaktu handia izan du Frantziako gizartean eta hamarkadetan zehar oihartzuna izan du beste hainbat herrialde eta kontinentetan ere. Gaur egun, herrialdearen aldaketa kultural, sozial eta moralaren puntu garrantzitsutzat hartzen da. Queda lejos aquel mayo, queda lejos San Denis, que lejos queda Jean Paul Sartre, muy lejos aquel París. Sin embargo, a veces pienso que al final todo dio igual, las hostias siguen cayendo sobre quien habla de más y siguen los mismos. Musikak eragin handia izan zuen mugimendu hartan. 68an rock musika izan zen gazte errebeldeen soinu banda. Renaudek Crève Salop idatzi zuen maiatzeko istiluen soinu banda bihurtuko zena. Ofizialki inoiz argitaratu ez zuen arren. Claude Nogarok Paris Mai grabatu zuen. Leo Ferrezo rock talde progresuarekin elkartu zen eta Lete Soixante-huit, Paris NTM Plus eta Amour Anarki abestiak egin zituen. Maiatzaren 10ean istiluen artean aurkeztu zuen Les Anarchistes abestia. La plupart fils de rien ou bien fils de si peu on ne les Baina 68ko maiatzaren eraginak mugak gainditu zituen. The Rolling Stones taldeak Street Fighting Men abestia plazaratu zuen Parisko istiluetan inspiratuta. Melodia poliziaren sirena hotxetan oinarrituta dago. Eta letrak dioen bezala uda badator eta un egokia da kaleetan borrokatzeko gaztea. Beste adibide badaukat. Esaten dute 68ko maiatza inspirazio iturria izan zela The Beatles taldearentzat eta horregatik idatzi zutela Revolution. Politikari erreferentzia egiten dion taldearen lehen abestia. Badirudi Frantziako nazio biltzarra desegintzen gauean bukatu zutela abestia. Eta ipatu dugun bezala ezaguna da Joaquin Sabinak idatzitako 1968 abestia. Paris akordoidun auzo bat zen, poesia kalera atera zen, dena posible zela jakin genuen 1968ko maiatzean. Aquel año mayo duró 12 meses, tú y yo acabábamos de nacer y un señor muy serio moría del disgusto en la primera página del ABC. Los claveles mordían. Abestian 1968ko beste gertakariei ere referentzia egiten die. Che Guevara Bolivian, Maciel Eurovisionen, Pragako mitxoletak, Jean Paul Sartre eta Bob Dylan elkarrekin abesten. Bob Dylan aipatu duzu? Bai. Gaurko egunez jaio zen, duela 80 urte. Epe. Estatu batuar musikari, abeslari eta olerkaria eta 2016ko literaturako Nobel saria da Dylan. Haren kanta batzuk, ala nola Blowing in the Wind, Master of War eta The Times They Are A-Changing, gerraren kontrako ereserki bilakatu dira, izan ere bere kanten letretan ohiko hizpide da politika. Like a rolling
Rolling Stone aldizkariak entzuten ari garen abesti hau historiako abesti onena zela esan zuen. Baina noski aldizkariaren izena eta abestiaren izena kontuan hartuta, ez dakit hau ez ote den historiako tongo handiena. Bere egungo bira duela 28 urte hasi zuen, 1988an, horregatik bere izena Never Ending Tour da sekula amaitzen ez den bira. Bira honekin gutxi gorabehera 100 kontzertu eskaintzen ditu urtean, hau da, 2008 kontzertu baino gehiago daramatza birarekin. Eta ez da aspertzen, ez dakit, 23 urte bira bera egiten. Ez, 23 ez, 28. 28 barkatu. Pintxatu. Baina, bueno, beak esaten du elkarrezketa askotan, bere inspirazio iturri nagusia asperraldia dela. Ez omen zuen egiteko beste ezer, aspertuta zehola, eta horrela hasi zela musika egiten. Eta horrela jarraitzen omen du. Bueno, horrela jarrai dezala, 80 urte, baina forever gazte. Eta gaurko egunez jaio zen abesti honen bertsio ederrena egin duen abeslaria, Miss Patti LaBelle. Rhythm and Blues eta soul abeslari estatuatuarra da Patti LaBelle. Eta The Rolling Stone aldizkaria aipatu dugunez, bera izan zen aldizkari hortako azalean agertu zen lehenengo afroamerikarra. May you always do for others and let others do for you. May you build a ladder to the stars and climb every road. And may you... Eta gaur bakearen eta armagabetzearen aldeko emakumeen nazioarteko eguna da, maiatzaren 24an ospatzen dute urtero emakumeak munduko bake prozesuetan sartzea lortzeko helburuarekin. Eta herrialdi batzuetan maiatza osasun mentalaren hilabetea da. Eta 2021 fruta eta barazkiaren nazioarteko urtea da. Nazio Batuen erakundeak izendatu zuen egun hau elikagai talde horien kontsumo handitzeko, ingurumen inpaktua murrizteko eta bizimodu osasungarriagoak sustatzeko. Sabor. Se metió en mi cabeza ese beso con que sueño cuando las penas me acechan, que me lleva al mismo cielo y a la tierra me regresa y que reza, que reza y aunque ya no tenga cura y el recuerdo de su beso me lleve hasta la locura. Gaurko saioan ariko gara bizimodu jasangarrietaran zurratxak ematen udako ikastaroa antolatu dute, oraindik garaiz gabiltza izenpean eta bere zuzendari Xavier Martinezek azalduko dizkigu honen inguruko xehetasunak. Baina lehenago Ainhoa Marzolek telesail eta film batzuk proposatuko dizkigu. Eguraldi honekin sofa, mantatxo eta pelikula planaso. Eta pandemiak gure amets edo amesgaiztoetan izan duen eragina aztertuko dugu. Eta Goiuri kalderak eta soziologikoa egingo du, munduan entzunenak diren kantuak aztertuz eta, ojo, Euskal Herrian, Bad Bunny eta Rosalia dira entzunenak. Eta gauza gehiago kontatuko dizkizugu ez pentsa, egon adi. Maiatzak 24 ditu eta astelena da, ongitorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin asteburuan parrandaz parranda, tabernaz taberna, planez plan, deinari heldu dion emakumea, Amaia Resende egiloz! Nahi bainik, arratsaldeon. Kotxaua, hacemos hijo a TFG hori. Ondo, topera doa. Asteburuan egokitu zaizkion plan guzti uko egin dien emakumea, ez du ez bazkaririk, ez afaririk, ez parrandarik, ez tragorik, ez kontzerturik, ez ezer egin. Horrela ez dago bizitzerik. Goiuri ez eiz arandi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide, dena aldrebesten ari den pertsona noski. Ze uste dut Goiurik egin dituela gauza gehiago eta Amaia txintxoago ibili dela etxean
ikasketei helduta. Eta zu, Baina, den dena ez txintxedo dizuegu biduri. kontatuko, nik maite dutean kontatuko dizuet. Bigarren kafeak 218 ditu gaur arratsaldeak 4 eta 10 minutu, maiatzak 24. Eta guamentxe 3 gara, baina ikusten dugu dagoeneko prest 4. Segituan aurkeztuko dizuegu Ainhoa Marzol. Let me go. I don't wanna be your hero. I don't wanna be a big man. I just wanna fight with everyone else. Your masquerade. I don't wanna be a part of your parade. Everyone deserves a chance to walk with everyone else while holding down a job to keep my. Bueno, baztugu esango ikaragarrizko astelena dugunik, baina gaur astelena dela nabaritu dugu eta pentsatu dugu Family of the Year-en giro honekin saioa goxo-goxo hasteko moduan izan gintezkela. Eta horrela goxo-goxo maite duten tarteari helduko diogu, baina noski dagoeneko prest dagoenez, bera ere agurtu egin beharko dugu, ze hortxe daukagu telefonoaren bestaldean, ez? Bideodeiaren bestaldean, Bartzelonatik zuzenean eta prest gurean aritzeko. Ainhoa Marzol, arratsaldeon. Arratsaldeon, zer modu zaudete? Hementxe, nahiko ondo, uste genuen astelena goitik bera harrapatuko gintuela, tsunami baten moduan, baina ez, ondo. Erki gaude, Ainhoa. Zu ondo, Ainhoa? Bai, hemen eguraldi hobeakin zuek baino beraz ondo. Ara? Ez zigu bagaldetu eguraldiagatik, baina, zota hartzen. Nabaritu dut. Bala. Bai, hemen, maiatza martxotuta daukagu, zegingo diogu. Amaia Resendegilo, zure maite duta presatu duzu? Bai. Zein da? A ber, ez da nire maite duta oraindik ezin dudalako sentitu. Ara? Baina maite dut... Maiteko dut, hori da. Gauzak bingoz itxiak daudenean, hau da, zakit, nire unibertsitateko karrera. Orain nago momentu batean, bukatzen egea, baina oraindik ez dugu bukatu, oraindik ez gea agurtu, baina agurtu behar gea. Trantsizio prozesuan zaude. Eta trantsizio momentu honek, ezagik, nire barne emozio eta sentimenduak iten dizkit pixat astoratu. Orduan, nahi dut, ja izatea udara eta ja agurtu gea, baina topatuko gea orduan da transizioa ez, baizik eta bukatu da, eta hasi dugu. Beste era bat, edo beste ezakin nola esan. Garai bat edo beste. Bai, gure bizitzako beste. Baina, orain gaude transizio momentortan, eta nahi dut itxi. Ez bukatzea nahi detelako, baizik eta itxi nahi detelako. Orduan, maiteko dut, istea. Zeritz, zure. Bida. Zoragarri. Ez dago ezki. Itxi behar dira aroak eta Bai, zauriak itxi behar diren bezalaxe itxi behar dira garai batzuk. Eta ondo iruditzen zaitu. baina Amaia. Bai. Topatuko duzula izar beste trantsizio momenturen bat, beti daude. Badakit, baina horregatik. Maiteko dut hau istea, baina ni beti irekiko izaz berriak. Guretzako berezia zara, ez daukazu ezer, naufrago izateko. Horari, zen istearekin eta isterekin da itxi behar eta ez dakit zauriak etorrez ezkin niri burura eta berritxarraken zaldi zauritua kantu hau. Guretzako berezia zara, guretzako berezia bai, ez daukazu. Goiuri zeiz arandia, zein da zure maite duta? Nik maite dut oinutxik ibiltzea. Asko gustatzen zait, eskaletik. Zikina daulako lurra. Baino, etxean eta edo belarretan hankutxik ibiltzea, pia gustatzen zait. Osa, ez zara zure, ez dakit, bikote edo lagun edo norbaiti etxeko zapatillak lapurtzen dizkion horietakoa. Ez. Izaten da jendea, ez? Segituan, konfiantzartuta, kontuatzen zenako,
txapinak, bai, Euskal Herria Tolosan txapinak ditzen diegu etxeko zapatili, eta pixkate xelebreak gara badakigu. Bai. Nik maite ditut asteburuak derrapatzen, asteburu intensoak, energia asko konsumitu eta energia asko ematen duten asteburu horietakoak, eta azken hilabete hauetan ez dira horrelako hainbeste ondira momentuak gola pixkat bixi bizitzeko, baina asteburu honek izan du pixkat denetarik, gola gozo eta faltan botatzen nuen igande gauera iristea, xixkoin da, esan, wow, hau asteburua. Ainhoa Marzol, eta zein da zure maite duta? Nire maite duta da, atzo, ikusi nun, interneten, estatu batuetan, badakizue, pandemiaren kontua eta hemen baino azkartugo dijoazela, jendea ia pixka eta ateratzen ari da, eta pertsona batek, ez ezagun batek, igotzen zuen argazki bat taberna bateko komun batekoa. Komun bateko paretean zeuden marrazki bat zuena. Eta nahiko pentsatzen aritu naiz komuneko marrazkietaz. Eta tabernetan gauean ateratzen zarenean eta sensazio hori komunera joatearena han errefuxiatzea, kanpoan dago musika zalaparta hortaz, ez dakizu oso ondo, noski moskorgeritan zabiltzazu ere, dena dago pixkatola eta momentu hori maite dut. Eta maite dut eta dauzkat gogo handiak hori itzultzeko. Parrandetako komunetako artista da, Ainhoa Marzol. Parranda bera baino gehiago, hori, daude elementu batzuk parrandarenak, adibidez gogoratzen dut lagunekin ateratzen zarenean edo planen bat konjunto egiten duzunean, hurrengo egunean zerealak esne hotzarekin gozaltzea, pixka bat zaudenean resakita, sensazio hori, bueno, beste mundu bateko zer da. Eta tabernetako komunetan lagun minak topatzea? Osa, zu sekule ikusi ez neska bat. Eta errepente neska izateizu, ala, zakit, soñoko... Polita, bala, nik berdina daukat, bai, eta orduan astezea hor, eta egiten duzu errepente lagun mina komunean, eta gero igual ez duzu berriz sekule ikusiko neska hori, baina berriro ikusten baduzu, gogoratuko zara, komunean ezagutu denuen elkar. Resacas en esta mañana y una resaca de pasarme de ti. Me entra frío en el porvenir. Bartzelonarekin gara zuzenean harremanetan, Ainhoa Marzolekin, garbi utzi digu eguraldi hobea egiten duela Bartzelona inguruan, Mediterranean Soul giroan dabile Ainhoa Marzol, eta hemen gehiago Cantabric Grey daukagu Marzol. Eloge toka. Eta hementxe maite dutak botatzen hasi zaizkigu, Gorka Goierrik esaten du, nire maite dut kontzertu baten, hor geratu da, azkeneko zatia falta zego. Maider Zabalegi ikustea eta ez ezagutzea. Ada. Etzen nuen Maider ezagutzen beraz, Gorka? Arpegiz, edo etzinen konturatzen... Etzano hartu behazanik. Nahi. Oituago gaude, Maider Zabalegi holtzetan ikustera. Aztuk ikusi zenuen jendartean. Noski. Nastu. Yo vivo en la soledad con tanta gente que me da miedo. Siempre nos quedará un alto el fuego. Ainhoa Marzolekin baditugu aztertu beharreko puri-purian diren hainbat filma eta telesail. Telesail dagokionez bakarra ipatuko dugu gaur, baina inork beharra balin badu, gure astreneroko saioa entzun da, ziur gaude, zerrenda horri aurre egiteko gai ez dela izan. Beraz, izango da, azkeneko astetan, Ainhoak aipatu dizkigunetatik ikusteke duzunik. Baina, pelikuletan murgilduko gara, eta hor, lehenengo proposamena First Cow izenekoa da, Ainhoa. Bai, ni parrandeta zainitzen noain, baina egia esan bastante etxezalea naiz, zinema zalea, eta egia da, zinema berriz bueltan datorrela, eta First Cow zineetan eukiko dugula zinearetoetan. Kelly Richard Reichardt barkatu, zinegilearen pelikula berria da, eta
ezagutzen ez dutenentzako Kelly Reichardt da Amerikako zinegintza independentearen izen handienetariko bat. Berak egin dituen beste pelikulak izan daitezke Certain Woman edo Wendy and Lucy. Ezakit ikusi dituzuen baten bat, baina oso gomendagarriak dira denak ere. Eta, bueno, First Cow western bat da, eta da western bat laguntasunaren inguruan. Ze hau kokatzen da 1820ko hamarkadan, sukaldari bat eta inmigrante txinatar baten arteko laguntasunean oinarritua. Eta zer esan, sari pila bat jaso ditu, kritikaren onespen guztia dauka, eta ikusi beharreko pelikula horietako bat da. There's an opportunity here. Good Lord, give me another. I'll give you 6 ingots for that last one. I taste London in this cake. We have to take what we can when the taking is good. Seems dangerous. So is anything worth doing? Itxura ederra daukan, Bai, nik esan behar nuen nire gurasoi proposatzeko modukoa dela, ze Euskal Herrian jende asko ohitu da westernak ikustea, Euskal Telebistan. Aste bururo, bastakit hor daukalako programazioan, western bat, ez da? Eta nire gurasoi gustatzen ezkio westernak, esike. Ia da badagoela westernaren inguruan, western garaikide eta pixkate transgenerala, edo beste generoetan pixkat murgiltzen dana, western klasikotik aratago, eta oso goza politiak ikus daitezke, ez? Westernaren ardatz batzuk edo oinarri estetiko batzuk hartuta, ez Marzol? Bai, adibidez orain oso ezagunak egin diren The Mandalorian bera western bat da, eta badaude beste hainbat pelikula zuk esan duzun bezala, hori da beste generoetan sartu arren, ez altzaiten duten. Bai, nasi, momentu batean mozu. Bale. Esaten ari nintzena da, hori da, Mandalorian bezalako beste seriak eta hartu dutela ere ardatzau, eta egia da, nahiko gai tronkala egiten ari dela, eta hau agian First Cow pixkat puruagoa izango da zentzu horretan. Baina badu, lasaitasun bat, ez da horren pum, tiro, baina bueno. Pum, tiro. Ari nintzen gogoratzen Tierra de Paprika, ez dakit izenburua ingelesez nola den, baina filminen ikusgai dago, da honik bintzetan ikusi nuen ez da inbeste, eta da western bat Kurdistan, Iraki eta Iraniarraren mugan edo gertatzen dena, eta western giroan kontatzen da, baina guretzat oso western estetikatik urrun dagoen gizaki kurdoen arteko gatazka batean. Eta badu humoretik, badu emoziotik, oso xelebrea zen. My Sweet Pepperland. My Sweet Pepperland, Tierra de Paprika, ondo. Bai, besterik gabe, gogoratu nahi zor, hola beste western, ez oso western horietako. Bai. Eta kuriosak egiten zaizkit, Bueno, First Cow, lehenengo proposamena, Kelly Reichardt-en filma, baina bigarrena, hori zinetan ikusi daitekena, bigarrena berriz, etxetik atera nahi ez, eta manta eta sofa nahi duzuen ontzako, Netflixen Army of the Dead ikusteko aukera izango dugu. Bai, zinema independientetikan blockbuster puruetaragoaz, Zack Snyderren eskutik, Zack Snyder izango dela gaur egun generazio berriko blockbuster gile handienetariko bat. Eta jada zinetan aste bat zera eman, eta aurreko astean ez genuen berataz hitz egin, baina aste honetan ikusten nahi naiz mundu guztia betaz zaidala hitz egiten, eta puri-purian dauden gauzetaz hitz egitera gatozonea. Bera, pelikula dijoa mertzenario batzuen inguruan, Las Vegasen lapurreta egin nahi dutenak, baino dena pixka bat zombi apokalipsi batekin nahasten zaie, eta, pixka liatu iten da. Out of reading people's faces. Think about everything we do. Eta Batista daka presinkatzekoa. Look what it does. Oi, galdetu behar, no? Bujaka. Hori da Rey Misterio. Ja, Rey Misterio da.
You ready to play? Bueno. Testosterona. Hori da, txasis bat eta ez. Find the safe. This should be a simple in and out. Nik ikusiet, noski, Ainhoa Marsolek puri-purian dauden pelikulak ekartzi zigu, eta ikusiet Twitterren, nik trailerra neukan ikusita, baina bai, eztabaidatxoa ez, baina iruzkintxo batzuk ikusi ditut, eta jendeak esaten zuen, aizu, zeatek ikusten da hain borroso, hain lausoa pelikula, eta badirudi zuzendariak horrela nahi zuela. Osa, ez dala arazoa zen Netflixen dago, eta orduan jendeak galdetu du, agian hemen egon da arazonen bat, pelikula Netflixen jartzerakoan eta ikusten da okertxago kalitate bajoarekin, da ez, zuzendariak nahi zuen, oi? Bai, Zack Snyder nahiko ezaguna da, gauzak bere modura egiteagatikan, pixka bat bai egia da blockbusterak egiten dituela eta fan iztugarri piloa dituela, baino bai ateratzen dela, adibidez, Batman vs Superman, Snyderren bertsioa aterazenean izugarrizko zalaparta egon zen bere inguruan, naiz eta pelikula originala duela uste 2 urte atera. Beraz, honekin ere izango du bere Snyderizazioa. Kuriosa, egia irutiak badula tratamendula xelbero xamar bat, ala ere, gero eta gehiago gertatzen ari da, zinema digitalaren garapenarekin, 6K, 8K, infinito karuntz dijoan erresoluzioiekin, hainbat zinema zuzendarik, ja ez analogikoaren nostalgiati, baizik eta zinearen arte realista xamarra izateko beharretik, nahiago dutela resoluzio pixka bat galdu, zorroztasuna edo nitidez kontzeptu hori pixkat galdu, eta ez da exactamente kasuntan ikusten genuena, ze hor badago beste blur moduko bat zegoen pelikulontan, baina bai, batzutan ikuste guzti gertatu zaigula, ez gaur egun goia telebista oso modernoetan, eta batez ere rate framea edo estatu batutako eta hemengo framen, lerroen abiadura aldatzen balin bada, hiperrealista bezala ikusten direla hainbat serie eta raro egiten zaiola begiari, ez? Eta hor, badago joera bat gero eta, pixkat, gran oruntz eta oain Instagramen oso modan dauden 8 milimetroko filtroietara joateko. Tira, Corpus Christi da horrengo pelikula aurkeztu behar duguna, hau Movistar gehien ikusgai dagoena, pelikula poloniarra, eta, pixkate, hor kultuzko zinemara ere hurbiltzen dena pixka bat, hainbat jaialditan ere referentzia honak izan dituelako. Hori da, bai, esan duzun bezala, pelikula Poloniako nominazioa izan zen Oscarretarako, bere momentuan, eta nahiko trama interesgarria du, 20 urteko mutil baten inguruan dijoa, apaiz izan nahi duena, baina, berak delinkuentzia giroan bizi izan du da, eta orduan ez diote uzten apaiz bilakatzen. Baino, sacerdotearena egiten ari den momentu batean, parrokia bateko apaiz bilakatzen da. Eta herri txiki horrek behar duen figura bat bezalakoan bilakatzen da apaizkintza hortzan. Eta, interesgarria guztiz. Niretzako behintzat. To ja przedstawię. Zaprowadzę do proboszcza, ucieszysz się. Gołąb Wojciech. Ksiądz Tomasz. Myślę, kto mógłby mnie zastąpić. No ale co, mszę i wszystko? I nie tylko. Widziałem tablicę ze zdjęciami. Bóg tak chciał. Bóg chciał zabić 7 osób? Ferska orkestu dugu, Army of the Dead orkestu dugu, Corpus Christi bera ere. Aizu ze itxura hona? Bai. Mam prawo rozmawiać z wiernymi, o czym tylko chcę. Gainera, pelikula hauek direnak Oscarretarako nominazio aukitzen dutenak, ez dira oso zailak ikusteko, ez dira hardcore independienteak izaten normalean. Pokazywaniu palcem. Wybaczyć to nie znaczy zapomnieć.
Ba, hortxe Corpus Christi, Movistar gehien ikus daitekena eta urrena berriz filminen Amazing Grace. Honi buruz Maitena Salinas egin zigun astearte batean. Uste dute ikusi eta horrengo egunean zoratuta etorri zela eta ez dakit maite dut ere. Bere maite dut izan zen. Bai, ez eskaini zion. Bueno, Aretha Franklinen kontzertu batean oinarritutako film honi, Marzol. Bai, nik uste dut nik Donostin ikusi nuen zinemaldian eta nik ere egun hortako nere maite duta pelikula honi emango nioke. Egia dala gauza bat ikusgarria. Bueno, hau da Aretha Franklinen kontzertu bat, 1972an grabatutakoa, eta eliza batean kantatzen ditu gospel kantak. Beraz, ez dira bere abesti ezagunenak agertzen hemen, baizik eta gospel kantak. Eta badu, aparte Aretha Franklinen figura oso karismatikoa, oso txundigarria da, hurbiltzen zaizkio ere hainbat cameo esan daiteke, Mick Jagger agertzen da hortikan, baina badaukas ematen du sensazio hori azkenerako dala, badakizula Aretha Franklin hau kantatzen zegoela eliza batean, eta esan zenuela, goiz batean, bara hurbilduko naiz ez ura ikustera, beste inungo gogori gabe esan daiteke. Eta historia, dokumentalarena, da Sidney Pollack zuzendaria grabatutako artxiboko imaginekin eginda dagoela. Sidney Pollack da Memorias de Afrika bezalako pelikulen zuzendaria, eta 40 urtez gordeta egon dira bere bajeran, bere ganbaran ez dakigun nunbait. Eta 2008an bera hil baino lehenago eskatu zuen proiektua norbaitek aurrera atera zezan eta hau montatzeko. Eta hemen dugu. Eta izugarria da. Besterik ez dut esan. Nire kurrinun muntaketa lana superzaia izan zala, ze brutoetan etzeon klaketaik. Orduan, sinkronizatzea bereziki pelikula honetan ez, soinuak hain besteko garrantzia duen pelikula batean, sinkronizatzea irudia eta soinua oso zaila izan dela, eta muntaketa lanakin batzuk behintzat erotu diala. Izerri pixkat bota dutela. Egia da badagoela subgenero hau oso gutxi ematen dena, dala kontzertuen dokumentalak, eta badaudela, hau bezalako oberak, Stop Making Sense bezalakoak, direnak benetan, ematen duna bakarrik kontzertu badala, baina montaketa lanarekin eta zuzendaritza lanarekin daukanak, beste dimentsio bat ematen diotena kontzertuari, eta izugarria dira. Galdu dugu. Hortza da inoa. Montaketa eta hor geratu zera. Montaketa lanarekin eta zuzendaritza lanarekin beste dimentsio bat ematen diotena pelikula hauei, eta azkenerako hori da beste obra batean bilakatzen direnak, benetan unkigarriak. Gian indezakezu astelen batean zerrenda bat. Eta non ikusi. Pelikula bilakatu diren kontzertuak edo holako zerbait. Egin dezakegu, bai. Etxeko lana nire. Bai, etxeko lanak zuretzat. Eta horrela, zuku entzun bakarriko lehinoa. Horrela, eukiko dugu aitzakia Homecoming komentatzeko Beyoncéren kontzertuko pelikula. Vale. Ni super Taylor Swift zalea naiz, así que horren sartuko dugu. Katu inigo. Ni pixat klasiko eta boomerra jarriko naiz, eta The Last Waltz ekarriko dut, eta The Bandi buruz hitz. Bueno, hain dela gutxi hitz egin duen, The Banden inguruan, baina Scorseseren filma ekarriko dut, eta bengo dugu hemen. Perfecto. Bai.
Bueno, beste pelikula bat azkena, telesaietan murgildu aurretik, hau ere Movistar gehien ikus daitekena, eta, bueno, Asiar Amerikar pelikulen joera honi jarraipen amateko modukoa, Driveways. Driveways, bai, esan duzun bezala, hori da, azkenen aldian pila bat pelikula daude Asiar Amerikarrak nolabaiteko transcendentzia dutenak publikoan, ez? Bai, Minari, The Farewell, Oskarretan nahiko presentzia auki dutenak, eta Driveways horietako bat da, bertan kontatzen duen historia da, aizpai lostean, Kati eta bere semea Kodi, haren etxera joaten dira, pixkat txukunketa lanak egitera, etxea saldu baino lehenago. Eta udara horren inguruan mintzo da pelikula, Kodik, bizilagunarekin egiten duena laguntasunean, ez? Eta hainbat zine independienteko nominazio jaso ditu festival ezberdinetan, eta esaten dutena da gehien bat aktoretza lanean daukala oso zati potentea. They still let you drive? Oh, come on. This is Brandon and this is Reese. Say hi to Cody. Hi, Cody. Where are you? We're away. Where? Disneyland. Okay. Tell Cody I say hi. Honek ere itxura oso itxura ederra du, Bai. Gustatzen zaidana pelikula hauetaz komentatzen zena zen, orain dela, urte batzuk, Oscar So White eta guzti honekin gai guzti hau atera zenean, dala representazioaren oinarria beti pasatzen dela jende afroamerikarraren representazioan, ez? Eta komentatzen zuten, ateratze bat zenun estatu batuen populazioaren irudi bat eta gero zinean nola representatua zegoen, azkenerako benetako minoria oso gutxi representatuak zeudenak, ziala bai asiarrak eta bai hispanoak. Eta ondo dago horrelako pelikulek ere potentzia bat eukitzea, ez, azken urte hauetan. Bai. I wish we could do that all over again. It'd be a little more deliberate. Trailerari begira eta pixkat gaiari helduta, badirudi gozo ikusteko moduko pelikula, aldi berean barrenean pixkat horrelan mugitzen duen horietakoa, Zikaragarri pelikula gogorra, baina bai hola pixkat mugituta ateratzeko moduko pelikula izan daitekela, ez? Nik irakurri dela gai sozialak jorratzen ditula, baina ez oso esplizituki, orduan ez dela zuzenean, ez dakit, zuzendaria saiatzen ari dela zurizaten, bidaze kritika egiten nahi zen baizik, eta hor dagoela, eta oso egiatik inda daola, eta badirudi oso ondo daola, esaten dute, ikusi beharko dugu. Bueno, Ainhoa Marzolen puri-puri antartea amaitzeko, telesail bat jarriko genizuela aitortu dizuegu, aipatu dizuegu, eta alaxe egingo dugu. Marvel giroragoa, Ainhoa? Bai, badakit ez ezkizola gustatzen. Dagoen Ainhoa Marzol, Baina hau gustatuko zaizue. Nik uste dut baiet behintzat. Nik trailerra leheno ikusi dut goizean ikusi dut, eta iruditu zait, wow, izugarri. Bai. Hau dalako Marvelek ez dakit nola, baina pasadu alfombra azpitikan modok deitzen da, Disney Plusen ikusi daiteke, Disney gehien, hemen esaten dugun bezala, eta superheroien animazio bat da, modok gaizkilaren inguruan. Modok dago dibortzio baten erdian, eta pixka bat bitzetzat super gaizkile bat izateaz aparte dibortzio bat eramatea eta seme-alabekin eta dena pixka bat komplikatua da. Orduan, mundu honetan stop motion animazioarekin egina gainera eta humorearen kodigoetan izugarrizko itxura ona dauka. We have to tell the kids about us. Kids, she's lost her mind. You have to stop her. Modoc, what are you telling the kids? I'm comforting them. And if you tell her I said any of this, this will be one of the many divorces where it is the kid's fault. I'm Wonder Man, bending Avenger, underwear model, and lover of your wife. Bueno, hementxe, Ibilak dio Marvel, pereza, Ainhoa eta Eternals, Marvel? Eternalsek nahi pereza gehien mateit behitu.
Gainera oindikan ez da atera, itzengo dugu ateratzen danean. Ondo da, hementxe gure gaurko proposamenak, zineari dagokionez First Cow, Army of the Dead, Corpus Christi, Amazing Grace, eta Driveways. Eta telesegi dagokionez Modok. Eta bakizu irakurri duan gaur goizean? Ipar Euskal Herrian daudeola 200 pelikula estreinatu gabe, berez estreinatuta egon beharko luketenak, baina nola maiatzaren 19 arte itxita gondian zinemaretoak, guain daudela 200 estreinaldi, oraindik ezienak ikusgai egon, eta ez dakitela zeregin horrekin nola antolatu? 200 pelikula. Hombre, bono cinematografikoa gobernutik botata azteko, jendeak zinera joateko, egunean behin... Artaldean. Osea, egunean bat botata ere... Baten ez zuztetan. Claro. Ez etza iristen. Ez. Eta euki berdezu denbora egunean behin zinemara juteko. Bai, izu. 200 pelikula. Bai, egunean behin partida botatzeko minututxo bat behar dugu, eta batzutan azte egiten zaigu pentsa pelikula oso bat ikusteko. Ainhoa Marzol, aizu, nik gaurko pelikuletatik pare bat asteontarakola ikusi ditut oso... A ber. Datorren astean egingo dugu kontzertuena, beraz, zuek ere zer prestatu nahi badezute. Nien nago. Nire bideodi esartuko naiz Marzol de Las Waltz Orkestera. Vale. Super. Ainhoa, Barcelonatik zuzenean, mila esker eta datorren astelen arte. Agur. Jo. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gramofonoa. Istitzu Pinatxorekin. Kanta batzuk ere serki bihurtzen dire, mugimendu sozial edo politiko jakin baten soinu banda bihurtuz. Stonewallek homosexualen eskubideen aldeko mugimenduari sorrera eman zionetik, 50 urte bino gehiago pasatu direnean, LGTBI mugimenduak kantutegi esanguratsua izan du hamarkada hauetan guztietan. Balsamo edo pizgarri gisa balio izan duten kantak, bandera eta asaldura gisa balio izan dutenak. Diskoteketako pistatik gehi arrotasunaren martxetara salto egin dutenak. With just 100 pounds of clay, he made my life worth living. Musika ez da gehi edo heteroa eta ez dio inolako sexu kondiziori erantzuten. Bino inork ez du zalantzan jartzen, kanta unitz ere serki bihurtu direla LGTBI komunitatearentzat. Tolerantziari kantatzeagatik, maitasun askeari, edo zuzenean sexu diskriminazioaren aurkako aldarrikapenari. 100 pounds of clay. Yes, he did. Oh, yes, he did. Now can't you just see him? Homofobia presente egonda musikaren munduan, eta presente egoten jarraitzen duela erranen nuke. Astelenean maiatzaren 17an homofobiaren, transfobiaren eta bifobiaren aurkako nazioarteko eguna ospatuko da hainbat herrialdetan, eta hori dela eta gaurko saioan horixe izanen dugu izpide. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Naiz irratia. Aizka naiz, era baterakoa, eta ondoren aurkezten dizuedan kanta estutzen da.
artearen aitzakiaz erabaki bakoitza hartzean atzera pausu mila ta bitartean Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. I pulled into Nazareth, was feeling about half-past dead. I just Ez dakit aurrengo astelenean utziko ote didaten saiontan parte hartzen, eta aipatu ditugu ondo kontzertuen inguruan osatutako artelanak, dokumental handi hoien inguruan aritzen, baina bazpadenik Deban taldearen The Wait talde aukeratu dut aurrera egiteko, ze zine giroan jarraitu behar dugu gainera. Picked up my bag, I went looking for a place to hide. When I saw Ez da lehenengo aldia bat egiten dugula Kresala Zine Klubarekin eta euren inguruan aritzen garela, baina aitzakia baliatuko du gaur, hain zuzen ere, demoraldia amaitzen ari delako, ekainean amaituko dute aurtengoa, datorren hilabetean, baina horrengo demoraldiari begira badituzte hainbat eta hainbat berrikuntza. Eta, dagoeneko hietako batzuk ezagutzera eman dituzte, publikoak egin dituzte, aurreko maiatzaren 18an, baina nahi genuen bigarren kafean horien guztien berri izan. Eta horretarako Ander Gisasola dugu gaur gurekin bigarren kafeko laborategian, Ander. Arratsaldeon eta ongitorri. Arratsaldeon. Berrikuntzak modu askotakoak, ze badirudi, ez dakit, zineklub batek izan behar duela oso klasikoa, oso atzera begirakoa, ez dakit, milimetroen zalea, analogikoaren zalea, eta aldi berean zuek garbi daukazue zineklubak oso gaurko zerbait izan behar duela, eta egokitzen ari zarete, eta batez ere beste zineklubekin ere elkarlanean hainbat eta hainbat gauza proposatzen, ezta? Bai, egia da zineklubak espazio bat dira, zineaz gozatzeko espazio bat, zinema komertzialak eskaintzen ez duen tokia beste zinema bat ikusteko, hiri handietan eta herrietan dauden taldeak dira, zinemaz gozatzeko, eta egia esan Euskal Herri osoan oso edatuta dagoen formula bada, ez? Zineforumaren pelikula bat ikusi, eta ondoren berari buruz hitz egin, urteetan egon dana, iaia
100 urte daramatzate zineklubak martxan, eta gureak 50ia. Hoxe, aipatu behar nun, zeinu, esan dezu Kresala zineklubak aurrera begira egiten duela lan, eta ez duela zertan atzera begira egin, baino 2022 urtea Kresala zineklubaren 50. urte urrena izango da, eta dagoeneko ari dira lanean gauzatxoak prestatzen urrengo urterako. Bai. Gauzatxoak datoz. Bai. Eta bai, egia esan 2022a izango da gure 50. urte urrena, eta normalean ez ditugu urte urrenak ospatzen, baina erabaki dugu 50 bai dala. Zenbaki potolo bat. Hori da, denak akaso ez, baina batzuk, ez? 50. bai, eta gauza potenteak egin ditugu, gauzatxoak datoz, esan dezuen bezala, baina eta ezin ditugu denak esan, batez ere, oraindik finantziazioa ez dagoelako erabat lotuta. Orduan, ez dugu nahi aurreratu, gero gertatuko ez dan ezer, baina gauza batzuk bai gertatuko dira, eta horietako bat adibidez urrengo astean daukagun aperitiboa da, kasualidadeak ematen direlako bizitzan, eta 1962ko urriaren 19 izan zen Kresala zineklubaren lehen saioa, eta eskaini zen pelikula Luis Buñuelen ensaio de un crimen izan zen. Eta kasualidadeak ez direlako pasatzen, kasualidadeak direlako. Aurten, Donostia Kulturaren Nosferatu zikloa Luis Buñueli dedikatu dago, eta urrengo asteazkenean ensaio de un crimen eskainiko dute. Eta gu han egongo gara pelikula aurkezten, eta urte urrenari hasiera edo ematen. Egia esan 2022an izango dira ekintza gehienak, ekintza bereziak, emanaldi bereziak zuzeneko musikarekin egin nahi ditugu, topaketak antolatu nahi ditugu, urriaren 19 ere egun berezi bezala egun hortan bai ospatu nahi dugu, baina oraindik zehaztu ezin dugu ezer zehaztu, baina bai hasiko gera urrengo ekainaren 2an Tabakaleran eskainiko den filme horrekin gogoratuko degulako hasiera eta zortea daukagulako orain dela 50 urte sortu zuten hoiek bizirik daudela, gure artean daudela, eta beraiek aurkeztuko dute filma, eta beraien ibilbidea pixkat kontatuko digute. Ze ona. Por cierto, horratzetik ari, Ander sartu danean galdetu diot mikrofonoak itxita zuenean, aizu, Lagomerarako sarrerarik geratze ote da, eta guaintxe sartu naiz, eta 5 daude. Azkeneko 5. Azkeneko 5 gelditzen dira biharko saiorako. Eta bigarren kafeko entzulek aukera dugatela momentu honen jakinda 5 bakarrik geratzen dira, zraup, harrapatzeko. Noski, bai. Aizu, hemen jarriko dugu esteka. Hori da. Zegoagian norbaitek nahi du. Zer dutan da? Bihar arratsaldeko 7 Trueba aretoan, Donostiako Trueba aretoan izango da, eta pelikula oso berexia. Thriller polieziako bada, errumaniarra, eta errumaniarra izan horren, Kanariar uharteetan gertatzen da zati handiena, horregatik izena, Lagomera uhartean pasatzen dalako, han badutelako hizkuntza berezi bat, txistu hizkuntza, Silbo Gomero deitzen diotena, eta txistu katze horrek badauka filmean zer esan nahi asko. Thriller hortan erabiliko dutelako mafiako pertsonei bat kartzelatik ateratzeko. Baina filmak badauzka Euskal Herriarekin lotura gehiago, adibidez zuzendariaren partetikan. Corneliu Porumboiu da zuzendaria, baina ezkonduta dago Donibane Loizuneko Arantxa Etxeberria erekin, ere pelikulako arte zuzendaria dena, eta orduan hor badauka Euskal Herriarekin lotura bat, Errumanian bizi dira gaur egun, ez dira Euskal Herrian bizi, Arantxaren gurasoak bai, eta udararo etortzen dira, eta gero mezu berezi bat bialdu digute, bihar plazaratuko deguna aretoan, zatikan hori bai da pandemiak ekarri digun gauza honetako bat zineklubari, eta lehen esan dugu ez, etorkizunera begira eta ari garela zineklubean,
eta lehen egiten genuena izan zen, ekarri gonbidatu bezala zuzendariak edo pelikulan parte hartu zuten jendea, baina gaur egun zailagoa da, distantziak mantendu behar dira, eta ez dakiz zer, jendeak ezin du horren errez bidaiatu, eta hasi ginen eskatzen bideoak, aurkezpen bideoak grabatuko zituzten, eta bueno, programa hau ere ikusi daiteke, entzun daiteke aldi berean, orduan hortikan hasi ginen bideoak eskatzen, eta mundu guztitikan iritsi zaizkigu zuzendarien bideoak, eta kasu biharkoa. Ze ona, eta biharko izango da hilabeteko azkeneko filma, baino ekainean ere... Bai, eta hilabeteko azkeneko egun filmean beti aurreratzen dugu urrengo hilabeteko programazioa. Hortik zerbait bagenekien, aipatzen aritu ginen hemen, Chunkin Express emititu zutenean Wong Kar-wairen atzera begirako bazegoela, eta ekainerako japitu beda ikusteko aukera izango genuela. Hori da jakiteko genuena. Bueno, jakin genezakeena. Bai, bueno, joan dira aleak hor irtezen pixkanaka ekaineko programazioa nahiko. Beraz, adi egon denak dena dakizki dagoeneko handu. Bueno, dakizki batzuk. No, ez dugu esango denak dakizki edo ez, baina batzuk bai. Gero ere hor publiko egintzelako, orain dela 15 egun estrenetu zen Beni Mira, Masakre Beni Mira deituriko film bat, Errusiak bigarren mundu gerra amaitu zela 40. urteurrena ospatzeko 1985 egin zuen film baten restaurazioa Laukan, eta Euskal Herrian estreinekoz botako dugu ekainean, eta data hori banatzaileak publiko egin zuen, hori ere eskapatu zen. Ai, sekretutxoak. Gauzatxoak badatoz, ez batxoak, hor datoz, pixkanaka, adibili behar da, hor. Sareetan eta mundu guztia jarraitzen, eta gero normalean denboraldia bukatzeko egiten dugu publikoaren saioa edo deitzen dana, eta aukera ematen diogu ikuslegoari filma aukeratzeko. Eta aurten apirilean eman genien aukera Berlangaren 3 pelikuletatik bat aukeratu zezaten, eta orduan ere ekainean Berlangaren pelikula bat, eta ze 3 aukera egongo dian, hor jakinda. Baina ari gara puzle osatzen, Hemengo, hau badakigu, hau ere badakigu, orduan hau, eta ez dakizen bat egun dauden, eta orduan... Eta bihar La Gomera ikustera datorrenak jakingo ditu datak, orduak eta gauza gehiago dauden edo ez. Ze xorro, gauza gehiago dauden edo ez. Gauzatxoak datoz baina kasu ez, eta baute datozen, eta... Bueno, hortxe aipatu ditugu ekainerako izenburu batzuk, gainera Berlangaren inguruan duela gutxi aritu ginen, Alondiga Azkuna Zentroan, zinematekan ere horrelako atzera begirako agindutelakoaren inguruan, eta hainbat pelikulei heldu genien, eta, bueno, aipatu dugu maiatzeko Donostiako Kresala Zineklubaren saioak amaituko direla bihar, Fallen Angels emititu zuten, El Teléfono del Viento, Ghosts, La Gomera izango da horietan azkena bihar, eta hortik aurrera jakingo dugu, oraindik ez dakizkigun gauzatxo horiek ekainera begira. Baina, Ander Gisasola gurera etorri da, noski filmen inguruan hitz egiteko, baina baita, proposatuko dituzuen hainbat berrikuntza, produktu berri, konsumitzeko mota, parte hartzeko modu, badira gauza asko, eta horien artean, lehenengoak Kresala Lagun txartela dugu, Ander. Bai, urrengo ikasturterako bi txartel mota etara ditugu, Kresala Laguna izena jarri diogunak, bata urdina eta bestea horia diferentziatzeko, bakoitzak gauza baterako balio duelako. Aurten konturatu gean gauzetako bada, jendeari gustatzen zaiola bere eserlekua edukitzea. Zinera juten denean gustatzen zaio, ezakizen bagarren ilaran, ezakizen bagarren eserlekuan eseritzea. Eta pandemia dela eta lehen sarrera librea zan, sarrera erosten zenun da, libre zegontokian eseritzen zinen da, listo. Baina gaur egun, eman behar dia zenbakituak sarrerak eta bata eta bestea, orduan konturatu gea ikasturtean zehar, pertsonak nahi dutela beraien eserleku eduki eta asarratu zaizkigu behin baino gehiago du, lapurtu diate orain gontan ere nere eserlekua, zein ote da, bigarren hilaran bigarren eserlekuan eseritena. Hori asko gertatzen da, zinetan, batez ere hori oso zinema konsumitzaile diren eta beti biltzen direnen artean,
Eta gainera, zuk esan zu, lehen hori, etzien akaso zenbakituak, eta norberak bazekien zeintzen bere tokia eta zeinetzen, eta errespetatzen da hori ere. Hor badagolako lege idatzi gabea, eta, ostras, Maritxuren 7. lerroko 5. hori, ez du inork ikutzen, eta Peioren beste hau da, hori gertatzen zen, bai. Bueno, hori, beraz, konponduko dugu, pandemiak ekarri ditun desorek hauek, konpontzeko modua daukagu. Bai, hortarako txartel horia edukiko dugu, eta txartel horiaren jabek egin halko dutena da, beraien eserlekua gorde denboraldi guztirako. Kalkulatu ditugu urtean 31 saio egiten ditugula, 2019an 38 egin genituen, 2020an 28, orduan, kalkulatu dugu 30, seguraski gehiago izango dira, zatikan oso aktiboak geha, eta beti gauzak egiten gaude, eta edozein proposamen entortzen zaigunean beti bai, eta gero komeriak horregatik aukitze ditugu, baina bueno, orduan 30 saio kalkulatuta, 4 eurotan sarrera bakoitza, 120 euroren truke, eduki dezakezue txartel horia, eta zuen eserlekua gordeta, urte guztirako. Abantaietako bat, ez baldin bazatozu, txartela, eman didezu, zure bizilagunari, edo zure bikoteari, edo zeini, eta bera etorri daiteke zure eserlekua okupatzera. Baina, badauzka, beste abantaia batzuk ere, zatikan, kresalan azkenean, ez dugu gabu dirua irabazteko egiten, elkarte bada, irabazi asmori gabeko elkarte bat, eta bertan gauden guztiok voluntarioak gea. Orduan, ere aurten hasi gea banatzaien aldetik eta batzutan oparitxoak jasotzen, ez dakitze pelikulari buruz hitz egin ezkero, bialduko izkizut maskara batzuk eta poltxo bat, eta ez dakit zer, eta orduan gauza horiek ere zozketatuko ditugu txartela daukatenen artean, eta kresala parte den beste ekintzetan ere sarrerak lehenago edo modu esklusiboan jasotzeko aukera ere edukiko dute txartel horiaren jabek. Eta, hortaz gain, ongi etorri oparitxo bat prestatu dugu. Ui, ama! Bai, aurten txartela egiten dutenek, dute oparitxo bat, orain arte kresalako gonbidatuek bakarrik edukitzen zuten oparitxo. Osea, premiun izatera pasa zaitezke, kolpetik, pole positionera txartela lortuta. Bai. Eta badaukagu gero txartel urdina. Ara? Eta txartel urdina zer dan? Astero etortzeko asmoa ez daukazun edo ezin dezun. Imaginatu, egiten dezula txandaka lana, eta aste baten goize zaude, eta hurrengo arratsaldez, orduan saio guztietara ezintzea etorri, eta ez daukazu lagun bat, zuz, etzoazen saio horretara txartel horia emateko. Horientzako sortu dugu txartel urdina. Eta txartel urdinak egiten duena da, atzean, zure izena eta lagun zenbakiaren azpian kode bat daukazu. Eta internetez sarrera erostean kode hori sartzen baduzu, deskontu bat edukiko duzu sarrera erosteko orduan. Eta horrez gain, esan ditugun beste abantaiak, oparien zozketak, ongietorri oparitxo hori, eta beste ekintzetarako sarreren aurre salmenta, edo sarreren eskuratze lehentasun hori ere edukiko dute. Orduan, txartel urdinak ere badauka prezi 10 euro balio ditu, oso gutxi. Eta horrek balioko dizu gutxienez euro bateko deskontua saio guztietarako. Aizu, ze planteamendu onda. Ze onda ona, ez? Ze onda ona. Ze nire nintzen pentsatzen, adibidez guk ezin dugu guztietara joan, edo grabazioak dauzkagu, edo elkarrizketa batzuk, baino txartel urdina, gauza ederra. Egokia guretzako, adibidez. Eta hortaz gain, txartel urdinaren jabeek ere proiektua
laguntzen dute. Hori da. Aurrera jarrai. Hor militantzia puntu bat edo atxikimendu bat, hementxe babesa ere adierazteko modua. Bueno, baina horrez gain Kresala Zinekluba nazioarteko federazioen kide izatera pasa da, eta horrek badakartza bere ondoriotxoak, eta bere... Bai, gauzatxoak ere dakartza horrek, bai. Lan asko ere, atzean. Bai. Baina kontatuko dugu alde polita. Atzean zuek egindako lan hori ere aintzat hartzen dugu, baina entzulearentzat, zinemazalearentzat, horrek badauka gauzatxo politak atzetik dauzka. Guzti hau hasi zen 2019an egin genuenean Euskal Zinekluben topaketa bat, lantalde berria hasi ginenean Kresalako zuzendaritzan, ikusten genuen ez genukala erlaziorik inguruko zineklub eta zine elkarteekin, eta behar genula harreman hori, azkenean ekosistema baten parte garelako. Eta antolatu genuen topaketa, eta bertan kasualidadea, ematen doa ingerutxo bat dokagula hor, gure aurrean jartzen digunak, nazioarteko zinekluben federazioko idazkari nagusia zen Julio Lamaña, kasualidadez, Kolombian bizi dena, baina kasualidadez Bartzelonan zegoena guk topaketak egin genituen garaian, esan zegoen, jungo naiz esplikatzea zineklub sarek nola funtzionatzen duten munduan zehar. Eta etorri zen, azaldu zigun, eta esan zigun, hau egin behar duzuen mutilak. Eta guk kasu egin genion, eta ez dago Euskal Zinekluben federazio bat sortuta gaur egun, horrek lan eskarga asko dakalako atzean, eta ezin dugu hori, baina Kresala bai da nazioarteko federazioko kide. Eta horrek albideratu digu adibidez aste hontan Mexikon egotea. Capitalidad Europea de las Culturas izango da Mexikon eta han egoteko aukera sortuko du honek guztiak beraz. Bai, hiriburutza hori dela eta han badago zinea bultzatzen duen elkarte instituzional bat, Procine deitzen diotena, fideicomiso para el desarrollo del cine mexicano en México. Edo horrelako zegozen. Fideicomiso hitzan, nahi enamoratu nahu. Ez dakit zer esan nahi du? Fideicomiso. Hori bakarrik Mexikon erabiltzen da, uste. O Amerika Latina, Ez dakit, baina iruditzen zait... Telenovela entzun da. Oso gauza garrantzitsua dela iruditzen zait nahi. Bai. Nik inoiz La Rochellen, Sunny Side of the Docken ikusi nituen mexikarrak fideicomiso para la promoción del cine mexicano, bai, horren bueltan zebiltzan antolatuta, eta nik ustean ikusi nola lehenengo aldiz, eta gero, Mexikon beste zenbait egoeretan fideicomiso kontzeptori agertu da, eta bai, zeitz politia. Bai, eta antolatu ditu zineforum batzuk. Azkenean, dira Iberoamerikan zehar, dauden elkarteak eta bertako filmak eskaintzen dituzte, eta gero solasaldi bat burutzen da. Solasaldi horietan Mexikoko zineklub bat dago, eta gero filmea den lekuko beste zineklub bat, eta aste hontan, euskal filme bat daukagu, Zauriak, euskeraz dena, eta niretzako garrantzitsua da. Iberoamerikako kulturen hiriburutzan euskerak bere lekutxoa edukitzea. Eta filme hori eskainiko da, han zuzenean botako da, ara joan ezin garenontzat. Daukagu fideicomisoko webgunean, edo bestela Kresalako webgunera sartu, eta han albistetan joaten bazara kulturi hiriburutzaren ere esteka badago, izena emateko formularioarena, bote formularioa, bialduko dizute etxera behar dituzun pasaitzak eta filma ikusteko etxean, eta ondoren ostiralean arratsaldeko 7:00 Euskal Herriko orduan, Mexikon eguerdiko 12:00 egongo da solasaldia, filmaren egileak, Mexikoko zinekluba, gu, eta bertan aretoan daudenek ere galderak egiteko aukera, eta
Beraz, bideo dei fisikoa uztartzen dituen, online eta fisikoak uztartzen dituen, solasaldi moduko bat, zaurieken ostean. Bueno, pentsa genezake, aipatu dute dena, ez askoz gehiago dauko kontatzeko, Kresalaren aldetik, ze kasariak ere sortuko dira, datorren urteontara begira, datorren denboraldira begira, obesan da, estander? Bai, zinekluben sare hori sortze aldera, iruditzen zitzaigun oso garrantzitsua edukitzea baliabideak zineklubak elkarrekin lan egiteko. Eta nazioarteko zineklub federazioak bide, edo horrek pista eman zigun, beraiek badaukate Don Quixote saria deitzen dinak, eta nazioarteko zinemaldi desberdinetan, zineklubek osatutako epaimai batek ematen du Don Quixote saria zinemaldi desberdinetan. Eta iruditzen zaigun berdina egitea, baina gure mailan. Ezin ditugu Don Quixote sariak eman nazioarteko epaimai bat behar degula hortarako, eta gaur egun ez daukagu baliabiderik nazioarteko zineklubak ekartzeko hemengo zinema jaialdietara, baina bai Euskal Zineklubekin. Eta Don Quixote euskeraz Quixote da. Eta Kresala ere karekin da, eta orduan kasariak jarri diogu izena proiektu honi, eta iraietik aurrera zinemaldi desberdinetan egongo da kasariak deituriko hau, eta zineklub desberdinek osatutako epaimai horrek erabakiko du jaialdi bakoitzean zein den filme honena zinekluben irudiz. Gauza hona da hori, ze orain arte, ez dakite, filme bat baloratzerako orduan badaude estamentu ezberdinak, ez prentsa batetik, eta prentsaren kritikak, askotan trailerretan hain gora ipatuak diren, edabiden titularrak izan daitezke, noski, jaialietako epaimaiak berak, hori hor badago, izan liteke, ez dakit, industriaren ikuspegia edo, baina badan horri batean zalei, zinema zalei, eta zinemaz asko dakien zinema zale amorratu den talde horri, multzo horri, sarietan eta valorazio hortan parte hartzeko aukera emateko, esan da? Bai, noa da, eta gero ere, esan duguna, bai zineklub desberdinak gure artean erlazio gehiago edukitzeko, eta lortu dugun beste gauza on bat da, kasarien saria, filmek eramango dutena da Euskal Zinekluben zirkuituan sartuko direla, eta beraien filmak ikusi ahal izango direla herri desberdinetan. Eta horrek jaialdiei ere on egiten die, adibidez, Oñatin ezagutuko dutelako Deban bat dela animazioari buruzko zine jaialdi bat, animade bat deitzen dena, eta bertako irabazlea Oñatira joango dela. Eta berdin, Hondarribian egiten den amua musika film laburren jaialdiaren irabazlea kasarien arabera beti ere, ez dakigu gero irabazle ofiziala izango dan edo ez. Horriek ikusi ahal izango dira herri desberdinetan. Eta bai iruditzen zaigu jendeari gerturatzea inguruan dauden jaialdi txikiago hoien programazioaren ale bat oso garrantzitsua dela, ezagutzeko ze garrantzia dagoen da zenbateko ekosistema daukagun zinemaren inguruan. Zinema jaialdi asko daudelako Euskal Herrian, asko, txampiñoia bezala bakoitza bere tokian, baina bada garaia ere, denon artean elkarlanean hasi, eta zinema industrian esateko, egera norbait. Eta hemen gaude. Ander Gisasola gurtu horretik, badugu, 50. urturren ara ipatu dugu, eta izango dugu denbora, datorren urtean zehar gauzak zehazten direnean, bigarren kafean honen inguruan aritzeko, baina datorren denboraldirako atzera begirako berezia, aurten Kenji Mizoguchi, eta lehen aipatu dugun Wong Kar-wai izan dira, Happy Together filma gainera oraindik ikusgai izango dena ekainean, baina datorren urterako Robert Bressoni buruzkoa izango da, eta hor bere filmografiatik 9 izenburu behintzat hautatu dituzue, hilabeturi ikusgai izango direnek. Bai, gaina primizia eman dezu, noa da... Kresalako ikusleak bihar, Lagomeran noa da jakingo dutelako gauzatxo horren berri. Ai, ama!
Tun. Baina bai... Oso primizia zaleak ea saio hontan, ezki horrekin erotzen, baino gertotzen den lehizu bidezen ondo. Bai, ikasturtero zinemagile desberdin bat aukeratzea erabaki genuen orain dela 2 urte, lehenengo ikasturtean izan zen Mizoguchi, aprobetxatuta bere lan batzuk berreskuratu zirela eta kalitate honean DCP-ra pasa zirela eta horrela, iaz berdina egintzen, aurten, urtarrilean izan zelako. Berdin egintzen Wong Kar-wairekin, baina kasu honetan, urrengo ikasturterako erabaki dugu atzera begirakoa guk geuk sortzea. Kasu honetan ez da inongo banatzailerekin adostutako zeozer, gu geu, joan gara bere filmografian gustokoen dauzkagun filmak aukeratzen, bilatzen zeinek dauzkan eskubideak, eta oso ilusionatuta gaude, noa da, kopia asko ez daudelako oso kalitate kalitate honean daude, baina ez daude... Zira asko. Bai, eta DCP-an ez daude, orduan atzeko lan pila bat egin behar dugu, guk sortu beharko ditugu DCP-ak, pixkanaka bagoaz profesionalizatzen. DCP horiek sortzeko 35 mm abitzen zarete, edo badaude artxibo digitalak DCP hori sortu aurretik ja egin? Ez, artxibo digitaletatik oin abiatzen gara. Ikusle entzuleak kokaditzagun. DCP zinema distribuzio formato estandarizatua da, disko gorretan helarazten dena distribuzioan gaur egun zinemetara, horrekin gesta bat egiten du zinema proiekzio sistema integratuetan, izan Doremi edo bestelako batzuk badira, bizpairu batez ere datu denak, eta bere doai nagusia da, kalitate estandar bat markatzeaz gain fidagarritasun erabatekoa duela proiekzioan. Ez dutela utxe egiten MP4 batek, QuickTime Player batek edo bestelakoek ordenagailu baten bitartez emititko luketenekin konparatuta. Eta, esan behar dago, puristak eta batzuk, hendik falta motatzen dutela 35 milimetroko formatura, baditu bere doaiak, baina, DCP-ak gaur egun zinema jaialditan eta zinemetan erabiltzen den formatu hori da. Kontuan denukita gaina, gaur egun errodatzen den zinemaren 89,89 digitala dela, noa da, erabiltzen den sistema hori da bai. Ander Gisasola, Kresala Zineklueko laguna, abiatu dugu, lehen kafe hartu dugu, baina esango nuke Goiuritan baina, irailean 50. urteun horretan murgilduta egongo diren horretan, beste bisita, beste kafe hartu barko dugula Ander Gisasolarekin, eta heldu barko diogula, gauzatxo guzti, gauzatxoak. Ander Gisasola, mila esker, eutxi goiari, zorionak egiten ari zareten lanagatik, aurrera begira dozkazuen gauzatxo horiengatik, eta hori, irailean egingo dugu itzordua. Irailer arte orduan. Eskerrik asko, izan ondo, aio. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta guk aurrera egingo dugu eta bagoaz lehen aurreratu bezala, uda hontarako planen bat kontatzera, eta ez dira ondartzara joateko planak, baina bai, gure nortasuna, gure jakituria, gure espiritu kritikoa, eta beste hainbat ezaugarri garatzen lagunduko diguten planak. Eta hoiek, bigarren kafean ere kontatu nahi, dizkizuegu, beraz egon horra di, ze bagoaz aurrera, arratsaleko 5:18 minutu, bigarren kafean zuzenean naiz, irratiaren sintonian gara, eta zuekin egingo dugu aurrera. Keep calm and bigarren kafea. Si te arrancan al niño que llevamos por dentro, si te quitan la teta y te cambian de cuento, no te traes... bizimoduk jasangarri eta arantz urratsak zergatik eta nola eman izango dugu izpide jarraian.
garaiz gaudela egiaztatu eta bizitza jasangarriak nola eraman ditzakegun jakiteko udako ikastaro bati buruz hitz egingo dugu. Oraindik garaiz gabiltza. En el muelle del viento, yo te espero un segundo en la orilla del tiempo. Llegarás cuando vayas más allá. Bizi dugun krisia anitzen aurrean, mugarik gabe elkarteak Euskal Herriko Unibertsitateko udako ikastaroen baitan, ekainaren 17 eta 18 ikastaro praktiko antolatu du. Bizitza jasangarriak nola aldarrikatu eta nola martxan jarri ditzakegun lantzeko. Eko menpekotasuna, ze azken finean naturaren baitan gaude, eta elkarren menpekotasuna, beste pertsonen zaintza behar dugulako eta hau askotan aipatu dugu, bereziki astezkenetan, kanpotiarrak tartean. Bi kontzeptu hauek gorkotasuna handikoak dira, eta ikastaro honetan jorratzen diren gaiekin erabat egiten dute bat. Are gehiago, oraindik bizi dugun pandemia egoera hontan. Tengo miedo que haya un día sin mañana. Eta bere zuzendarietako bat, Xavier Martínez Irurozki, bigarren kafean dugu, ikastaroaren xehetasun denak emateko eta aztertzeko. Xavier, arratsaldeon eta ongitorri bigarren kafera. Kaixo, arratsaldeon eta eskerrik asko gonbidatzeagatik. Bueno, ari gara hemen ekomenpekotasuna, elkarren menpekotasuna aipatu ditugu, ez? Beste modu batera esan da, naturaren baitan gaudela eta pertsonen arteko zaintza beharrezkoa ditugula laburbiltzen duten bi kontzeptu. Eta ez dakit esan ote daiteken hauek izango direla aurkezten ari garen ikastaroaren, oraindik garaiz gabiltzan ikastaro horren ardatzetako bi behintzat, Xavier. Bai, hortikan abiatzen da apur bat dena, ez? Azken baten zuk esaten dezuna, batzutan ez dugu egiten zaigula naturaren baitan bizi garela, hau da, natura gabe ez dela ezer, eta beti bizitzaren momenturen batean, bai aurra garenean, bai helduak edo edaetuak garenean, edo bai gaixo gaudenean, beti behar dugu beste norbaiten zaintza. Orduan guk jasangarritasuna hitz egiten dugunean, ez dugu hitz egiten bakarrik ikuspegi ekologiko batik, edo inguru giroan ikuspegi bategatik, baizik eta kontutan hartzen dugu bizitza jasangarriak esaten dugunean, pues, bai zaintzen kontzeptu hori, ekomenpekotasun eta hori, eta diela pixka bat ekonomia feministatik datozen aldarrikapenaz, ez, zaintzen kontua, eta ondoren ekologismotik datozen aldarrikapena, ekomenpetasun hori, ez. Ikastarontan, esan genezake, badela analisia, badela aldarrikapena, eta badela jarduna edo ekintzatik, ez? Nola dago planteatuta, bi egun horietan ekainaren 17 eta 18 osatuko den ikastaro hori, Xavier? Bai, lehenengo eguna izango litzateke pixka bat analisi hori esaten dezuna, ez? Bizi dugun testu ingurua eta garaia ezagutu. Bueno, ezagutzen dugu, baina partekatu, ez? Partekatu ikastaroan egongo garen jendearen artean, eta ondoren lehenengo egun horretan ere, mundu mailan ezagutzen diren aldarrikapenak ezagutu. Jorratuko ditugun gai guztien horien inguruan. Hori lehenengo egunean, eta bigarren nahia izango da, aritu hori, ez, ekintza nola pasatu gaitezke. Zer egin dezakegu norbanako bezala, talde bezala, edo jendarte bezala gauzak aldatzen hasteko. Bai elikaduraren kontuan, energiaren kontuan, zaintzen kontuan, eta ekonomiaren alorrean. Zer egin dezakegun, da izango da danon artean eraikitzeko zehozer. Ez dira irakasle batzuk egongo hor masterclass bat ematen, baizik eta kontua da elkarrekin pixka bat lan egitea eta eraikitzea, ez? Irakasleak alare aipatu dituzu edo adituak eta izango dira Alicia García Santos, Nadia López Ruiz, Esther Muñoz Alonso, Lucía Peña, Armijo, Jose Ruiz Osorio eta Letizia Urreta Bizkaia. Eta baita bi zuzendari, zuzeu eta Maria Teresa Ezkerro. Ahots asko izango dira eta esparru askotatik helduko diotena gai honen muinari. Esan daiteke oso izango dela dinamikoa, zehor badaude taldeko lanak, erronka txikiak, hitzaldiak, aipatzen zuen bezala, ez da jendeak buruan izan dezaken, hitzaldi batera noa, eta zeizen bat ordu hor, ez da egin horri entzuten. Askoz parte hartzailego eta praktikoagoa ere izango da. Hori da, epatu dituzu irakasleak nolabait esatearren gehiago beteko dute dinamizatzaile papera. Noski, euren materiatan asko dakien jendea da, eta mango dituzte zertzela da batzuk. Baina helburua azken batean da, kursuan egon garen jendeak gogo eta egitea, eta guk eraikitzea nolabait jakituria hori. Horregatik, egongo da horren besteko taldeko lan, eta egongo da horren beste dinamika, bideoak eta bar. Aurten,
ikastaroa izango da era berean online eta presentziala, orduan erronka bada, ez? Teknologikoki eta digitalki ere nola moratuko garen, zen ikastaro hau edo antzeko zerbait dela 2 urte egin genuen presentzialki, eta bain, moldatu barko gero honetara, baina uste lortuko dugula gaur egun ditugun erraminta teknologikoak erabilita, ez? Hori da, ze ikusentzunezkoak, online erramintak, zuzeneko dinamikak, dena modu atseginen egiteko, baina batez ere energia, elikadura, zaintzak eta ekonomia, lehen aipatu ditugu 2 kontzeptu, ardatz izan zitezkenak, baina 4 eremu nagusiak hauexek izango dira, Xabier, energia, elikadura, elkarren arteko zaintza eta ekonomia bera. Hori da, gu bizitza jasangarrietan barneratzen dugu 4 gai horiek. Eta ez 4 gai horiek bakoitza bere aldetikan, baizik eta euren artean dauden harreman sakonak ikusi, ez? Adibidez, elikadura eta energia oso harreman estua dute, zergatik, gaur egun kontsumitzen ditugun elikagaien gehiengoa munduko parte oso urrunetatik erortzen direlako, eta elikagaiek garraiatzeko azpiegitura handiak eraiki behar dira, eta energia kontsumo handia behar da. Orduan, adibide xipere bada, baina hor ikusten dugu nola harremana duten gai guztiek besteekin, ez? Aipatu dugu, asko duela osnarketatik ikastaroak, eta ondorioz, Xabier, gaiaren inguruan kontzientzia duen edota kontzientzia hori landu nahi duen edonork parte har dezakela. Ez da ikastaro erabat akademiko bat, ez da unibertsitate ikaslei edo perfil konkretu bateko norbaiti zuzendutakoa, baizik eta gehiago ez, kontzientzia hortatik eta jasangarritasun eta eraldaketa gogortatik edonorrentzat bideratutakoa, ez? Ikastaro apala da zentzu honean, eta nolabait hezkuntza popularreko dinamikak eta erabiltzen dira, eta noski ez dago bideratuta espertoen diskurtso batetikan. Esaten nuen bezala, helburua da gai hauen inguruan guztien artean gogo eta egitea, askotan etortzen diren jendeak edo zuzendariak edo dinamizatzaileak irakasleak, baino bezain beste daukate aportatzeko edo gehiago, eta, elkarren artean jakituria hori eraikitzea da helburua eta gogo eta egitea pixa bat hori da. Ikuspegia, ez? Daukago batzutan, udako ikastaroa, eta torriko die, ez? 4-5 esperto kormatadun, guri esatea nola egin bat ditugun gauzak. Pixka bat horri buelta ematea da, ez? Helburua. Esan da bezala, analisitik izango du, gaur egun nola eusten dira gure mundua eta gure bizimoduak, galderari erantzunez esaterako, aldarrikatuz eta osnartuz, bizimodu jasangarritarantz joateko aldarrikapen nagusietan murgiltza izango duelako ere helburu ikastaronek, baina batez ere arituz ekinez, ez? Zer egin dezakegu egunerokoan bizimodu jasangarritarantz aldaketa horri heltzeko, ikasle zein gaiarekiko eraldaketa sozialarekiko interesa duen edonork, heldi ezaioke, esan da bezala ekainaren 17an eta 18an izango den ikastaro praktiko honi, Euskal Herriko Unibertsitateko udako ikastaroen baitan antolatuko den honi. Xabier Martínez, agurtu aurretik, bada azken mezurik, bada horra airean utzi dugun xehetasunik entzuleak eta interesa izan dezakenak jakin behar duena? Udako ikastaroen webgunean izena eman daiteke, uika.eus, Miramar Jauregian izango da Donostian, beraz, lehen esan dezu ondartza planen inguruan etzen dutela hitz egingo, baina ondartzaren ondoan dago, beraz, ikastaroa etorri, eta nahi duenak ondoren ondartza gertu du, eta besterik gabe, jendeak parte hartzera animatu. Hori da, Xabier, ze ikastaroa goizeko 9:00 eguerdiko ordubietara bitartean izango da bi egun horietan, beraz, etxetik taperrean entxalada edo nahi duzuen ekarri, eta ondoren ondartzara joateko plan hori egin dezakezue. Streaming bitartzez jarraitzen gaituzuen ontzat, hementxe duzue lotura, irubebikoitza, uik.eus, bertan ikastarari buruzko informazioa. Xabier Martínez, mila esker, eta, izan da dila arrakastatxua, izan da dila dinamikoa, izan da dila ondo pasatzeko modukoa, eta batez ere munduaren eta gure bizimoduaren eraldaketa horretan, zuen aletxoa jartzeko esfortzu horretan lor dezazuela zerbait aldatzea. Mila esker zuen tartea hau emateagatik. Eskerrik asko, izan ondo beste bat arte. Zarrotza, gauero tokatzen zaita lehotza, leio kolore
artea. Ezaztu, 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 ezaztu. Udaberria eta negu zarra, lausoa da bien arteko marra. Desenkusak da mila historio, aitzakiari ezurra dario. Etxeako tela dirudi orain, eta ni mandataria propina zain. Oean sentitzen naiz arrotza, gauero tokatzen zaita lehotza. Bi ale ditu, bi aste erantzun gabe zure mezu isiak. Ior tagezur borobilak. Ez dut nahi zure utxunea sentitu. Denborazko aztearen esizaronek bi alde ditu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Ez da gorru bere naia betetzean, eta argi du oraindik ez dela berandu. Altxatzean eta helburua lortzean, txorakerietan denbora galtzen ibili ordez. Koronavirusak eragindako pandemia bukatzen ari dela ematen duen honetan, denok dugu amets gaiztoa amaitzen ari denaren sentsazioa. Baina hori ikusi egin beharko dugu sinistua ahal izateko. Oraingoz normaltasun berrirako bidea egiten jarraitu beharko dugu. Baina amets gaiztoa ez da pandemia bera bakarrik. Hain zuzen ere, pandemiak amets gaizto gehiago eragin dizkigu. Pandemiak eragindako bizimodua, ezjakintasuna, ezegonkortasuna, estresa, izan dira gure amets gaiztoak areagotu eta okertzearen arrazoia. Loa aztoratuta izan dugu gehiago edo gutxiago, baina nolabait aztoratu egin zaigu loa. Oraindik ez dela berandu, altxatzea. Hau, batez ere aurreko urteko martxoko konfinamenduan gertatu zen. Isolamenduak, kalera ateratzeko debekuak, sozializazio ezak, espazio berean bizitza kudeatzeak, bakoitzaren rutina eta ordutegiak asko baldintzatu zituen. Lana, eskolak edo dena delakoak etxetik egiten zituzten pertsonek pairatu zuten gehien espazioaren kudeaketaren eragina. Ikerketa eta elkarrizketa askotan, sareetan bertan ere, ikusi ahal izan ditugu pertsonen adierazpenak eta esperientziak. Batzuk ezin dute lorik egin gau guztian zehar. Beste batzuk loaldi oso arinak izaten dituzte. Beste batzuk gauean zehar esnatzen dira, izerditan urduri edo aztoratuta. Baina badaude pertsonak inoiz baino lo gehiago egiten dutenak, une oro nekatuta sentitzen direnak. Eta badaude pertsonak, fase guzti hauek bizi dituztenak, edota denak batera pasa zaizkienak.
Lokalitate txarreko izurritea ari da bizitzen azken hamarkadetan gizartea orokorrean, baina azken 2 urteak pandemiaren ondorioz askoz txarragoak izan dira aspektu honetan. Loa eta atsedena ezinbestekoak dira gure ongizaterako, ariketa fisikoarekin eta nutrizio onarekin batera. Lo nahasteak edo lo faltak suminkorta, kontzentrazio falta, neke fisiko eta neke psikologikoa eragiten ditu. Denbora luzez, lo eskasiak bestelako ondariak izan daitezke immunitate sistemaren ahultasuna, narriadura kognitiboa, immunitate sistemaren ahultasuna edo arazo neurologikoak besteak beste. Loak, gainera, emozioen kudeaketan asko laguntzen du, eta aurretik aipatu dudan moduan, pandemia garaian jasan dugun estres maila oso altua izan da. Normala da hortaz, lo faltak emozionalki eragin izanak, guri. Baina sorgin gurpil antzekoa da hau. Eta zein izango da emaitza? Estresagatik lo nahasia izateak estresatu egiten gaituela. Estresak gure ongizatea kolokan jartzen duela. Ongizate faltak estresatu egiten gaituela. Loak ongizatean garrantzia handia duela. Baina ongizaterik gabe lo nahasia dugula. Hau guztia kontuan hartzen badugu zein izango da emaitza. Amets gaiztoak. Amets gaiztoak oso ohikoak dira estres aldi luzeak edo bapatekoak baina sakonak bizitzen dituzten pertsonengan. Ametsek egoera estu hauei aurre egiten laguntzen digute. Ametsak norberak gogoz egiten ez duen prozesuak dira. Ez baita daude pentsatzen, guk amesten dugunean ez dugu kontzienteki egiten. Prozesu mental hauek oroimenean ditugun edo biltzen ditugun informazioen bitartez osatzen dira. Irudiak, pentsamenduak, istorioak, gertaerak, baita sentimenduak dira ametsak. Egunean zehar libreki zabaldu edo adierazi ezin ditugun indar psikologikoak agertzen dira ametsetan. Garatuenak, istorio, eszena eta gertakari desberdinak izaten dituzte. Estresa izan bazen itxialdian zehar protagonista eta gaur egun ere baldin bada, batez ere konfinatu egin behar dugunetan edo, amets horiek ez ziren eta ez dira istorio oso politak izaten. Amets gaiztoak baizik. Fenomeno hau aditu askoren ikergaia izan da, naiz eta oraindik pandemian gauden, batez ere etxeratzea aginduak, konfinamenduek eta neurri murriztatzaileenek eragindako egoerak aztertu dituzte. Batzuk azkar pentsatu dute ikerketa oso baliagarria izango litzakeela eta konfinamenduan bertan egin zuten azterketa. Beste batzuk egoera lasaiago bateko errealitatean amets gaiztoen eta loaren egoera aztertu nahi izan dute, baina denek atera dituzte ondorio oso interesgarriak. Ondorioiek dira loitea superguaia dela. Hori seguro. Nik uste hori binarretarako ez ikerketarik behar. Bueno. Loitea superguaia dela eta lo ondo egiteak egiten dizula beste guztia guai. Bai, izugarria da. Ze hona den esnatu eta ze ondo indeten lo. Bai, guztiz. Edo konturatzea, nik dauket pixkat joera kalkulo egiteko. Lehenengo egia dago kalitate txarreko loa izan balin bada ez tala osona, baina konturatu esan, golpetik goizeko 8 eman dizue, edo 8:30 behatzik, eta atzo eratu nintzen ez da gizordutan, ez? 8:30 hola del tirón egin ditut, ez? Ze ondo. Gero egia da torrela bigarren hausnarketa. Loaren kalitatea, ona izan dan edo ez dan izan, ez? Horrek
eragin gehiago du inkluso Bai. orduek baino. Baina ondo egin dezunean dena ze... Bai, esan bai. Eta gero, loaren momentua ere. Zen egia adibidez siestak, ezin dut siesta bota, bestela oso gaizki pasatzen dut arratsalde osoa edo. Bai, ni okerra gozatzen naiz. Bai, Bai, kalte egiteit. Hoi entzun dut, baina uste nun, sistan motza luze izan berdin dio. Bai, orokorren. Egia motza baldin badak xiago nabaritzen dutela, ezakit, umore txarra bezala jartzen zait. Ezakit, bai. Nei ez, maite dut, ikaragarri maite dut, ostiral batean gauez liatu zeanean fuerte xamar. Tonto, geho zerbeza batzu, afaltze du zerbait trago bat, bai. 17 trago. Eta urrengo goizean, igual esnatu zea, gatuzazun delako zerbait egiteko, eta bazkal osten kiston modorra, eta ez dauko zer berezirik egiteko, siestan sartu, baina gauerako plan haukazu. Paran daiteko, edo afaldu eta zerbait hartzeko. Eta orduan, 2 orduko siestazoa botatzezu, berdintza izula noiz esnatuko zean, ze badakizu beti ere, eukiko ezula ordu bete, kafe bat hartu espabilatu, eta lagunen gana juteko. Eta larun batean heltzea berriro planari 2 orduko siesta eta gero. Goza bat. Claro, ez gerrelako siesta bai. Claro, eta horrelako planak. Amesten dut horrelako planekin. Pues esan berruz, zenbat plan dauzkezuzu, Jesus. Baina, bueno, Finlandiak unibertsitateko ikerketak ez zula esan superguai. Gauza gehi. Bueno, gauza gehi esan dituzte. Hori da, seguruna hori esan gozun, baina beste gauzekin batera. Vale, adibidez. Eta, Helsinkiko unibertsitateak egintzun ikerketa izan zen konfinamenduaren 6. astean. Eta 4.275 pertsona elkarrizketatu zituzten, eta galdetu zieten, haien loaren inguruan. Behaien loa zemuzkoa zen, siesta botatzen zuten edo ez, planik ez zuten egiten, konfinamendu ginelako, bino. Ametxen inguruan ere, eta elkarrizketatuen 26%, baieztatu zuen, amets gaizto gehiago izan zituela itxialdian zehar. Frontiers in Psychology aldizkarian argitaratu zuten ikerketa hau, Anu Katrina Pesonen zientzialariak egintzuna, baina gainera pertsona hauek izan zituzten ametsen artean, atera zituzten 33 azpitalde, gaiaren araberakoak. Hau entzuten algoritmo baten bidez, eta 33 azpitalde hauetatik 20 amets gaiztoen gaiak zirela konturatu ziren. Eta 20 hauetatik 10 zehazki pandemiari lotutako historio edo ametsak zien. Eta honen arira, APA edo Ameriketako psikologiako elkarteak Zeron zerbezana ez errazara. Ez, Ameriketako psikologiako elkarteak Dreaming aldizkarian gai honen inguruan monografiko bat argitaratu zuen. Eta honetarako intzituzten 4 ikerketa. Italian edo Kanadan, besteak beste. Eta ondorio nagusia, orokorrean, 4 ikerketetik, koronavirusak ametsetan antsietatea eta emozio negatiboak areagotu dituela da ondorio nagusia. Koronavirusaren inguruko ametsak ere areagotu egin direla esan zuten, baita emakumeen ametsei gehiago eragiten diela gizonenei baino. Ara. Barrett, Dreaming aldizkariko editorea eta Harvard Unibertsitateko psikiatriako minteiko irakaslea dela, beak esan zuen, hau zaintzaren arduraren zama handiagoa hartzen dutela emakumeak, eta neurri handiagoan ari direla lana galtzen. Eta honen ondorioz, ari direla loan eragin horiek gehiago nabaritzen. Hori entzuna nuen azkeneko hilabete hauetan, bai? Geratzea zure ametxen eraiste neurtuari ekitea. Badakizu Euskal Herrian zeinek izan dituen sekulako amets gaiztoak? Txistea da. Bai, nork. Arantxa Tapiak. Hain beste beldurtzun, etzala zabalko irateatzen osasun langile itxaloik.
Ez duela zuk uste adina bat Txistea zan baino gustatu intzaizu. Seguruna bai. Eta bakizu zergatik? Koronavirusak gehien eragin dituen pertsonak, izan beldurragatik, izan gaixotasun auki dutelako, gertuko norbaitek gaizki pasadulako edo hildelako, pertsona hauek euki dituzte amets gaizto aztoratuenak. Eta honen arabera, atera dute ondorioa, osasun mentalarekin arazoak izateko, pertsona zaurgarrienak zein izan daitezken identifikatu ahalko litzatekela, ikerketa hauek egin ezkeo koronavirusaren markoaren kanpoan ere. Eta adibidez, Italiako azterketan egin zituzten 800 pertsona inguru elkarrizketatu eta eskatu zieten beraien ametsak kontatzeko. Gogoratzen ziren ametsak kontatzeko. Honetan ere, ametsak gaiztoagoak zirela ondorioztatu zuten, emozio negatiboak eta intentsitate maila altuagoak ere bazeudela, aurreko ikerketan bezala. Apirila eta maiatzaren bitartean egin zuten ikerketa hau da, ginen konfinamendua, baina maiatzen ja pixka bat lasaitzen, eta ikerketan parte hartu zuten pertsonen 120 pertsonen ametsen 120ak koronavirusarekin zerikusia zutela ikusi zuten. Hau da, hemen ere koronavirusak inpaktu edo eragina handia izan zuen. Eta orain aipatu dugula, pertsonek behaien ametsak kontatzen zituztela. Zer? Venga, esan. Gaur ametsa indet eta guatzen naiz. Eta goatzekoa? Orokorrean bai, egia da, gero eguna aurrea doan ninean azten jute zaitela. Baina gaur, gaurko ametsa, gaina iritu zait izan dela oso luzea eta guatzen naiz. Archive Dream plataformak ikerketa masiboa egiteko asmoa du, eta beraien web horrian bidaltzen duen pertsona ororen ametsak jasotzen dituzte. Hor nahi bezu, bidali zuriak, eta ber. Eta hau egiten dute, koronavirusak nola ametsetan eta guregan nola eragin duen ikusi ahal izateko. Azterketa semiotiko baten bidez egiten da ikerketa hau, eta software bat erabiltzen dute hizkuntza, hau da, zuk idazten duzuna aztertu, eta loturak egin ahal izateko. Gero lotura hauekin, egiten dute mapa grafiko bat, edo mapa grafiko moduko bat, eta, mapa hori eraikitzen nahi dira, eta web horrian ikusgarri dago, eta, kuriosoa. Kontatuko izot nire ametsa? Bai, kontatu. Esnatu naiz, nekatuta, nekatutak, sekulako korrika saioa indetelako ametsen. Eta askotan pasatzen zait, amestetenen korrikan abilera edo kiroleiten nahi naizela, esnatzen naiz, nekatuta. Eta gaurko ametsa izan da, gabonak ziala, eta nire ardura zala prestatzea sekulako makrobazkari bat, familiakin bazkaldu ezin zuten edo nahi ez zuten pertsonentzat. Eta orduan elkartze ginen, hor sekulako kuadrilla, gabon horietan behien familiakin afalduko ez zutenako, ez genunak, eta nik inbehar nuen erosketa. Eta 8:30 iztezian supermerkatuko batek, eta 8:29 zian. Eta orduan nik inbehar nuen erosketa, egun bat pertsonantzako, minutu baten, korrika, supermerkatuko korridoretatik, atzea eta aurrea, dena hartzen, terditan, atek itxi baino lehen, gero etxea jun, eta egun pertsonantzat afaria prestatzeko. Eta, bitarte nola gabonak zian, zeon jende pila bat, oparik eta horrelakoak erosten. Eta orduan, izan da, superagobiantea, baina ni neon oso ilusionatuta afari horrekin.
Hala. Eta nekia pasa zaizu gero edo? Bakio, ez natu nahi zaten hon. Ai, ama, baino... Bueno, kirola indet. Gauza bat, akaso Arantxa Tapiak ez du amesten horrekin, baina badakizu Euskal Herrian zerkin amesten duen jende askok? Independentziarekin. Horrekin baita Euskal Errepublikarekin, baina baita pentsio duin batekin, eta oraintxe gure lokalaren aurretik, gure laborategien paretik entzungo zenuten batukadan moduko bat, pasada alako konzentrazio bat, bizikletan igota hainbat eta hainbat pentsio duen, edo pentsio duen ez direnek, pentsio duinen alde lanean, eta tira norbait entzun baduzue, hortzegoen, eta Juri, badakizu beste amets batzen izaten zuen jendeak? Eukitzea, nola zan, 5 minutu supermerkatuan karro batekin nahi adina gauza hartzeko? Nere izitzako ametsa ni sartzen naiz. Dendeta, eta itet, igual lehenengo aldia balin bada denda horta sartzen naizenaz, hoi itet lehenengoa. Lehenengo gauza itetena da, nun daude gauzak garestinak. Eta noizbait balin bauket, 5 minutu. Edo minutu bakar bat, denda honen atetik sartu, eta gauzak hartzeko, ze hartuko nuke. Bina hori, eraman nazazu, eraman nazazu, mesedez, atxalde pasa mediamark batea, eta ni jartzen naiz aten, eta badakit. Eskubita daudela kafe makinak, eta aspiedorak, eta horrelako gauzak, eta hoiek ezetz. Baina, jute balin bazea, zuzen, denak ez daude igual antolatuta, baina nik nere oiko dendan bakitan zuzen korrik aurrein eta ezkerreta daude telebista haundik, baina haundik dia hartzeko. Minutu bat balin badukozu bakarrik. Baina badaude txikiogo batzuk eta oso garestik dianak eta ondon daude mugikorrak eta kamara batzuk. Eta kamara super garestik, baina boltxatan. Eta orduan hartzeko errexago dia. Dena, kalkulatuta daukat. Beldur pixkate, ondotik beniz pasatzen. Sango nuke. Ikerketa hontan parte hartzeko, inbar da, Goiurekin duna, bere ametsa kontatu. Baina, hau, nik pein irakurri nun, eta Goiurik ere esan du, eguna pasala, aztu iten zaizu. Ez delako erreala, ez da zuk bizi dezun zerbait. Eta orduan, juten da azten, eta juten dia bat datuak, pixka bat, ez dakit nola esan, lurruntzen edo, eta orduan egin behar dena da, oetik gertu euki idazteko papera eta boligrafoa, edo, mobila edo nahi zuena, eta esnatu bezain pronto, hau da, ez itxoin 5 minutu espabilatzea, ez. Lehenengo gauza idaztea da. Gero, ordenagailura pasatzen dezunean, edo dena delako aiten dezunean, ezer aldatu gabe, hau da, goatu nahi zere gertatzen zela hau, ez. Idatzi dezun bezala bidaltzea. Hori da egin behar dezuna. Gero behai egiten dute ikerketa eta teatzen dituzte ondorioak. Eta lehen aipatu egun Berret doktorea, orain argitaratu du Pandemic Dreams liburua, eta hemen daude 9.000 amets baino gehiago. Eta benetan oso amets kuriosoak daude liburu hontan, batzuk dira helmugarik gabeko igogailu batean daudenak. Eta daude igotzen, baina ez diai inora igotzen edo ez daukate geldiarik. Eta zen ansiedade gainera. Claro. Hasiko da momentu bat, nun bertigoa sortuko zaizun. Hori da. Eta lo egon da bertigoa sentitzea, wow. Osea, esan edet oso... Wow. Ze bertigoa da oso zehatza. Da oso beldur edo oso sentsazio zehatza. Gero beste batzuk, adibidez, txertoaren ordez, zianuroa jartzen ziotela. Baina zer txerto, koronavirus, Pfizer eta hauek. Claro, horrek pertsona horrengan sortu behar du kriston ansiedadea txertoarekiko. Hori arazo bat da. Gero beste batzuk, herria guztiz aldatuta dagoela, eta inork ez diola hitzik esaten, ez duela inork ezagutzen, ez diola inork kasorik egiten. Hau da, bera doala, kaletik, eta uste kasu honetan gaina zela, ospitalera bidean koronavirusaren gatik, eta ez zula inork agurtzen, ez zula, eta oso bakarrik sentitzen zela. Eta honek ere, ansiedadea sortzen zion, noski. Bino, koronavirusak
eragin handia izan du gure ametsetan, amets desatseginak eragin dizkigu orokorrean, orain jarri ditugun adibideak bezala, baina aditu batzuen arabera hau gauza ona izan daiteke. Ze irudipenetan gertatzen denak, gero bizitza errealean gertatzen zegunaren aurrean jokatzeko balio eta laguntzen digu. Hau da, zuk ametsetan egoera deseroso bat eukitzen badezu, sentsazio hori bizi dezula uste dezu. Orduan, benetan bizitzen dezunean prest zaude edo, behintzat badituzu aurrekariak. Trauma edo estresa laguntzen digute. Eta, fikzioak errealitateari aurre hartu dion honetan, ez datorkigu bat ere gaizki prest egotea eta sentsazio txarrak laguntzen saiatzea. Amaia Resende egiluz eskerrik asko eta amets goxoak izan gaur, Balio amets gaiztuak izan. Lau minutu arratsaldeko 6etarako eta guk bigarren kafean azken txampari, azken kilometroari heldu behar diogu. Jasaren historiak eman duen gizon edo izen handienetako batekin duela hilabete ipatu genuen, Washington DC jaio zela Edward Kennedy Ellington, Duke Ellington, baina gaurko egunez hiltzen estatu batutan baita ere banean New Yorken. Esan daiteke badela, neurri handi batean Harlemgo berpizkundearen mugimenduko kideetako bat, kultura beltzari eta gorakada ekarri ziona, eta bere kantu ezagunenen artean, hauxe, It don't mean a thing if it ain't got that swim. Ez du esanairik espalin badu swim hori espalin badauka. Eta, Duke Ellingtonek konposatutako kantua da, Irving Millsek jarri zion letra, beste kolaborazioak izan zituzten bien artean, eta jazz estandar ezagunei eman zien bide kolaborazio horrek, Mood Indigo edo Sophisticated Lady bezalakoak, 1992an grabatu zuten Ellington eta bere orkestak Ivy Andersonekin batera, baina hautatu dugu beste bersio hau The Great Reunion diskotik Louis Armstrong handiarekin. It makes no difference if it's sweet or hot. Just give that rhythm everything you got. Yes, don't mean a thing if it ain't got that swing. It don't mean a thing if you ain't got that swing, boy. I said don't mean a thing, and all you got to do is sing like la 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 la. Eta horrela konturatu gabe eta elmugoko pankarta hortxe bigibistan dugula agurtu behar dugu gaurko bigarren kafea 218 garrena. Amaia Resende egiluz, zuri agur hostilalera arte. Bai. Baina asteo bakarrik hortik aurrera ja egun asko ikusiko zaitugu gurekin. Bai. Ai, ama. Zepozik. Goiuri ez Zarandia estrena gaindituta bihar asteartea. Artxuaga dator, Maitena Salinas dator, olio sortzeari buruz ikasi behar dugu. Munduko hiri ezberdinetako kantuetan barrena alako alderak eta hasiko egin behar dugu. Bai, entzule, hasieratik zauden horri gaur egin behar genuen. Baina tira, hemen hasi gara gauza bat eta beste gauza kontatu nahi eta ezin izan dugu egin. Bihar eduko diogu horri eta seguro gauza gehiago hori. Goiuri ez Zarandia, bihar arte. Ondelain. Eta zuri entzuleari hortxe bazaude, bihar arratsaldeko 4etan gu hemen izango gara. Naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean gozatu, Duke Ellington eta Louis Armstrong handiarekin, It don't mean a thing.
Aio, aio! Keep calm and bigarren kafea.